Handi bat egingo genuke, egingo dugu, txikia, zagit, zuek esan, eta iritsiko gineke 1967 urtera, 7. urtera. Urte horretan, independentista batek poesia bat idatzi zuen. Handikan 6 urtera, Espainiako poliziak algortan hilko du. Poetaren izena Eustakio Mendizabal, txikia. Kasera esaten zuen. Gaztei idatzitako poesia, eta poesia luze baten azken parrafoak hauek dira. Zuk ordea, usteak ustel, esanak esan, ez dezu etxi, eta ez dezu etxi nahi, zure deia esetzi dun herria. Bere lo zorrotik ez nadedino arrotz zapaltzakearen, atzaparretatik azke dedino. Eta lehen baino ozenkiago, behin tabirritan, 100.000 karrasi dagizu, karrasi lan noletan, karrasi aldizkeretan, karrasi herria bere burujabe izatera, erakarriko dun karrasi abesti solasetan, eleiz etxe kaletan, zeintzu berri gogo gazte, aberri mini, oi gaurko euskal gaztedi berri, herri zaharraren udaberri. Independentistak sarearentzako olatu berdea kanta egin zuten, iaz. Gaur, gugaz gauz hemen, Zurin eta Fran, eta pare bat abesti eskainiko dozku ez, bigarrena hause bera, olatu berdea, aurrera. Ben gaude, abesti hau bigarrena lehenengo joko diago, olatu berdea, propio independentistak sarian dako indako abestie da, eta bueno, ea formatu hontan nola ateratzen da. Euskal Herriko kaleak itxaropen ezetean, irrintzien oihartzunak pizten du doinu berri bat. Zortzi puntako izarra herri
independentzia. Zatoz gure artera, gehitu olatu berdera. Argia baita, gure bidea. Trabak ugariak dira, oztopoak bidean. Beinen hori zantxatuta, indarra ondituz doa. Ideia sendo batek argitzen du ametxeroa. Lura huizerdik hemen txuzelikatzen dugunean. Independentzia. Zatoz gure artera, gehitu olatu berdera. Argia baita, gure bidea. herri oso baten hitza, etorkizunaren gitza. Eraiki dezagun zubi bat, askatasunera. Independentzia. Zatoz gure artera, Gehitu olatu berdera. Argia baita, gure bidea. Zatoz gure artera, gehitu olatu berdera. Argia baita, gure bidea. Esker. Izaren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsatzatikan uste gabean, duzu egina den guernai. Eta horrela ibiltzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera. Kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menteratzeko premia. Duka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu. Jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu. Ere berriak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia. Jakintza dugu, ezagutu zalotzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarra
sustaiak lurrari lotuz, etatik irautean, sortu ginen enborreretik, sortuko dira besteak, urruka horran iraungo dute, zuaitz ardazka gazteak, sortu ginen enborreretik, sortuko dira besteak, urruka horran iraungo dute, zuaitz ardazka gazteak. Bidea erakutsi zigun, aspalditik egindako bidea, eta, Itziarrek lehen aipatutako esaldi bati esaldi baten ondoan jarriko nintzake edo jarriko naiz, eta aprobetxatuko dut, berak Voltaireri buruzko zerbait esan duenez, Pirinioen azpian abesten duen herria omen gara, beraz irakurri beharko nuke Telesforo Monzonek idatzitako olerki bat, baina azkenean ez dakit irakurri edo abestu, hasiko naiz irakurtzen, eta gian denon artean bukaera emango genioke poemari, olerkiari abesten. Eta, Voltairrek esaten zuenaren arabera, eta guk zerbait gehitzen genioke honi, eta nik esango nuke agian hitzez abesti batetara pasu horretan edo aldaketa horretan abesten jarraituko bagenu, nik usten dut garaipenaren bidea askoz gertuago egongo dela. Beraz, Monzonek esaten zuenaren arabera, altza begiak zabaldu orok, deia darra lagunari, berriro izanen gaituk libre, indar remanez iraultzari. Kalera, kalera, borrokalari kalera, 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 borrokalari kalera, ire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Ire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Zairago ama, zairetan, zaian rekala urra, Xaok esaten zuena, viva errepublika, viva independentzia, viva Eskual Herria. Eta beste batek esaten zuen bezala, Txomin Iturbek, hain zuzen, gora gu tagutarrak. Abenduak 6 konstituzio egunean Tuteran, independentziaren aldeko aktivista batzuek Osborne zezenari, Estatu Espainoleko irakurrori, independentzia hitza idatzi diote berdez eta baita sarearen 8 puntadun izarrabe. Gero ganera igo eta bengala berdeak piztu deurez. Hoxe, inoiz baino argiago dago, geurea da gairentena.